Nik uste izen dela apur bat danan konklusio edo izen dela nor bere burue ondo ezagutzie eta musika maitatzie eta maitasun hori bestean aurretik joetie eta hor jarraitzie eta saretzie be bai, ez? Gaurkoa izen dela azkenien saretzeko modu bat. Generazio berriek badutela gogoa behintzat, ez? Zu hori eta hori da niretzako lehengai garrantzitsuena. Eta alasei bezala, ez? Sorkuntzak ematen diolako nik usteet zentzu askotan individualki pertsonaren bizitzari eta inguruari, beraz positiboa da. Zoze barri seitzen azten gazenin, danok fadapen gazku informazioik, ez? Orduan hoxe, aziratik zenbat eta informazioik gehiauki eskure, hobet. Esperientzia oso neuki du. Egon ginean hemen azpeitzen, egon ginean gartxote eta idoiakin, eta oso gustora. Eta gero batzalde zeuki ginean, soinu uztapenai buruzko tailer bat, eta hori oso lagungarri izan jakun. Bai, perspektiba, esperientzia, teknifikazioan dare bai komentatu zutena, batez ere gartxote eta idoiakin, behaiek esan zuena, behaiek zertan ibili dian, nola sartu dian. Azkenean hemen jotzeko aukeria ez da beti aukitzen eta pentsatzen jaku aukera oso badala gure musikia pixkat erakusteko eta zabaltzeko. Talde berri ezautu da taldiek esperientzi berri talde diferentikin baita, musika diferenti egiten taldiek juntau da esperientzi politia izateak. Musika dela gure biziaren kronologia idazteko kanal oso eder bat, eta hori barrutik egin behar da, eta gainera egin behar da, barrutik eta barrukoa izateko anbizio hutsarekin eta ez beste zerekin, eta hori nahikoa dela iruditzen zait.